Amak taldeak emakumearen indarra islatzen duen diskoa aurkeztu du gaur Donostian. Azaldu dutenez, eserita entzuteko lana ondu dute. Xabi Solanok ekoiztu du diskoa, eta besteak beste Karmele Jaio eta Onintza Beitaren kolaborazioak izan dituzte lan berria sortzerako orduan. Amak izena sortu zen pixka bat gure hitzen hasierako letrak kontun hartuz. A Alaiz, M Maixa, A Amaia eta K Kris. Hortik dator amak hitza. Eta gero aldi berian lauak amak geanez, iruditu zitzaigun indarra badula eta oso egoki izan zitekela taldean izen bezala. Etorri zitzaigun gero Gabigako diska grabatzeko proposamena, eta egoki ikusi genuen azkenean aukera genulako gure kanta propioak grabatu eta pixkat plazaratzeko. Egia da hasieran ez genula guk diskukin pentsatzen eta hasieran izan zela, nola baina azkenean sartu gea eta gustora, eta hementxe dakagu gure enegarren alaba. Eta, diskan 8 kanta ditugu, 8 grabat ditugu. Antxoni Records Xabi Solanon etxean, Krisen Anaian etxean, eta esan behar dugu oso guztu ongeala, etxean bezala sentitu gea, Xabikin oso gustora. Eta orokorrian zortedunak sentitzen gea, askotan komentatzen dugu gure artin ingurun dakagula izugarrezko ekipua. Gure musika da, musika guztia, eta trikitilaia geanez, badau trikitixa bat, harinarin bat, baina esan dezkegu baita ere, melodiak, musika oso melodikoa dela, melodia askodun diska dela, eta hitzai dagokionez, Karmele Jaio eta Onintzaen Beitai eskatu genien, letra batzuk sortzeko, eta emakumea ardatz badaka diska honek, nahi izan dugu pixkat emakumean indarroi azaldu, gu emakumean aldetik, eta indarroi eman nahi izan diogu, eta orduan letra aldetik badakagu letra bat, Karmele Jaio kintakoa Bai Ama, izenekoa amari eskenitako kanta, ama guztiei, ama den garrantzitsua delako, norbeantzako gure ama delako, nik uste denak esan dezakegula gure amataz. Arkaitz Miner, Arkaitz Bastarrika, Txus Aranburutazi Gordez eta izan ditu musikariak gure kantuak atontzen. Hasieratik esan izan genuen gure helburua ongi pasatzea dela, horregatik gaude hemen, ze lauak familia dakagu, eta batzutan ensaiatzeko eta elkartzeko, etzaigu errexea egiten, lan ordu ezberdinak ditugu, orduan astebukerak izan beharra dakate, baina astebukeratan familia eta gozak ditugu, baina alare bilatzen dugu denboa elkartzeko, eta ilusioare bai orduan horri eutxiz gaude. Guk leheno orain arte izan dugun errepertorioan, aurretik izan du deun ibilbideko kantuen moldaketak inditeu, eta argi geneukan, guk lau izaten segi nahi du momentuz, baina diskan edertu nahi genitun kantu horiek. Orduan jarraituko du zuzenean lau izaten, eta kantu hauei beste buelta bat emango jau. Ez dira berdinak izango. Beti erlazionatzen da trikitixa dantzarekin, festarekin, bizikleta karrerekin eta feriekin. Eta ez da hola, trikitixa lasai eserita entzun daiteken musikare bada.